Artikutzen gaude, hau da Euskal Herrian dagoen lekurik naturalenetako bat. Ez alperrik duela justu 100 urte Donostiako Udalak erosi egin zuen, ura alik eta urik onena mantentzeko eta azkeneko mende honetan oso modu kontserbazionistan edo zaindutako leku bada. Meratzen dagoen hau da Enobietako urtegia, hau 50-ko hamarkadan eraiki zen, Donostiari Donostia urez hornitzeko. Baina azpiegitura guztiak bezala bizi epe mugatu badauka. Kasu honetan presak berak arazoak izan zituen, egonkortasun arazoak, segurtasun arazoak, ura ustez baino gutxiago eta ustez baino kalitate okerregokoa ateratzen zen. Eta orduan, berago erabaki zuten erreka berean, hemendik 12 kilometrotara edo Ainarbeko urtegia egitea. Ainarbekoa da baino 40 aldiz handiagoa eta ura martxan hasi zen ezkeroztik beste hau utzi egin izan da. Eta orain arazo bada ez duelako segurtasun araudia betetzen, segurtasun araudia martxan jartzeko izugarrizko dirutza gastatu beharko litzake, gehiago erabiliko ezten urtegi baterako. Eta orduan orain da urte batzuk pentsatu zen, ondoren da zela kentzea. Kentzeko lehenbiziko gauza egin behar da ustu, eta ez da horren erresa bat ere erabiltzen urtegi bat usteaz, barruko makinak eta nola dabiltzen eta ez zegoen oso argi, orduan poliki-poliki usten joan da, eta gerora pentsatzen da beste irtenbide bat emango zaiola, edo presaren azpitik tunel bat egin, edo presare itxi, edo oraindik ez dago erabakita. Gure lana izan da ikustea ustuketa honek ze inpaktu izan dezaken, eta ustu ondorengo urtetan nola errekuperatzen den erreka, bai biodibertsitateren aldetik eta bai ekosistemaren funtzionamenduaren aldetik. Eta oraingoz ikusi duguna da presak desenteko inpaktua egiten duela, hau oso leku naturala da, baina alare presa azpian esateaterako uraren kalitatea txarra da, metal asko dago, eta hori sumatzen da adibidez errekan bizi diren ornogabeetan. Hor espezie gutxiago daude eta okerrago daude. Baitare honek izugarrizko esi efektua sortzen du. Ez da pasagarria ez arrainentzat, ez ursatorrarentzat, ursatorra da hemen dagoen espezie emblematikoena, interesgarriena. Oso espezie mehatxatua erreketan bizi den ugaztun txiki bat. Eta gero, daukagun hau guztia da habitat erabat artifizializatu bat. Eta hau usten denean, pentsatzen dugu berriz ere erreka bat izango dugula, eta erreka hortan hainbat ursator gehiago sartu ahal izango dela, hainbat arrain gehiago izango ditugula, eta naturaltasun puntu bat gehiago izango dugula Artikutzen. Nik Arturok azaldu berri daben proiektuan inguruan egiten da nire tesisa, eta berak azaldutako efektuetaz aparte, ikusi duguna izan da urtegian, alde batetik urtegia poliki-poliki urmaia jaistia garrantzitsua dela bertako sedimentuak egonkortzeko, eta orduan urbera behin dana ustu danean urbera gertatuko diren inpaktuak txikitzeko, eta beste alde batetik, beste aldagai bat neurtzen gabiltzena da metano emisioak urtegian bertan. Metanoa da berotegi efektuaren ikuspuntutik nahiko inpaktatzen daben gas bat. Orduan, urtegia beteta egon da, metano gehiago askatzen da, eta behin ustuta CO2 gehiago askatzen da. Orduan berotegi efektuan ikuspuntutik onura bat izango zame bai urtegia gustutzea.